Kultura gustuko baduzu, aste santu honetan Bilbon duzu geralekua. Musika gustuko baduzu ere Bilbon duzu geralekua. Baita gastronomia, kirol eta azoka zalea bazara. Gure duguna da Bilbora hurbiltzen dan jendia, euskal historia eta kultura ezagutzea. Basque Fest jaialdiak ekarriko du guztia, kontzertuak, kale antzerkia, herri kirolak, erakusketak, denetarik egongo da, pintxo eta menu bereziak prezio berezietan, guztia helburu zehatz batekin. Hurbileko merkatua, hau da, Bilbotik 200-300 kilometrotara dagoena erakartzea. Basque Fest jaialdiak gainera berrikuntzak ekarriko ditu. Hemen Herriberako merkatuan datorren ostegunean hasi eta hiru egunez, Euskal Herriko 20 diseinatzaileen sorkuntzak ikusi eta erosteko aukera izango da. Jaialdiaren lehen edizioa da urtengoa, baina asmoa datozen urteetan ere antolatzea da, urtero aste santuko oporretan.